Arratzaldien bai, arratzaldia beteta zan, herrixa dana gentes. Esto parecía Madrid. Hiru mila egin nien, da ez da izan, 10.000 erosate egozela, ez da irun sartzen ziren, Gurien pila bat. Koneju moruen egin gure etxia. Bai, kontatu. Kuarto guzti ditagoen egin gentia. Kontatu, apur bat, zeintzuk egoten ziren zuen entzien? Bueno, hoxe esotena, ofizinan eguen bat, te akordat de Tizkas? Aretxe moriko bat, txikitsua, da eukan pistola bat ekamen, da gure batxik izatean. Hori, belauniko ezin hori pidiz, pistoli joko da. Txikisa zaten da. Así que pues ginen, un poco tebeo éramos nosotros todos. Y estuvo, egon zan, beratzi libetin egon zan, antxe, urte, nik da inoa joetan jaten, da lobe bertan itxeban. Iste banatia, da han eguen UHP-ko dana, gu eskinen sartu behitzen. Sartu ginen behin, etorri zanien Jose Antonio Agirre, revistia pasetan, soldo, dutari seitzat gol dagoen, da itxi uskun urteten balkora. Da urte ginen, nebara arreba guztio balkoien. Da desaparezio eta, foto argazkizia. Ez da bete. Da Jose Antonio Agirre behien, da guan danon koixen. Como si seríamos la alcaldesa de Bilbao. La Cariaga.